Jone! Asko poztu naiz museora zentozela esan diazunean. Aldrebes hartuta beste inizial batzuk agertzen dira orrialdeen atzealdeetan. Bai, eta atzealdeko orrialdeetako batzuek tolesturak dituztela ematen du, ez? Zertarako izango dira tolestura horiek? Eureka! Begira, Jone. STM inizialen altuera berean inizialak dituen orria tolesten badut, STM letren parean beste 3 letra agertzen dira. MJE. Oianak indar guztiz bota zuen orkoia lurraren aurka. Oianak lurretik hartu zuen egur puskatua, eta indar eginez, barruan zuen brontzezko xafla bat atera zuen. Brontzezko xafla bat! Amak irulegin topatu zuen eskuaren antza handia zuena. Honek baina, oinaren forma zuen. Une hartan ez nekien ama non zegoen. Ez da bizirik zegoen ere. Baina bizi berri nuen, berak irulegiko eskua topatu zueneko sentsazio bera ziurrenik.